Bat, bi, bat, de, la. Hamarkizioetan, emongo dautzagu hasiera txikienen zandeak. Bai, listo? Bueno, lehenengo 3, 2, 1, 0! Amen dator, lehenengo kuadrille. Bi, bat, 0! Amigos! Beste talde txume! Amen, dozena bat! Raider Laseni, bueno, ya Mari Bizarro. Bi, bat, 0! Hiru agertzen dien. Zalo bero hartu nintzape. Bat, 0! Amen dator zelene. Zalo bat nintzape. Eberto, zalo garen Bi, bat, 0! Amen dator. Alta sinistan, garaipanik alta, gantzeko gabe. Zalo bat. Aurrera, zalo bero bat. Bueno, gauz, bat, 0! Amen dator, gero eta txiki zauen. Eta horreko zatien, prestaukagunez, 0! Bat, 0! Amen datoz! Zalo bat honetzapen! Arin! Aurrera! Hiru, bi, bat, 0! Horrengo epa, 3, 2, bat, 0! Zalo bat honentzape. Eta horrego txandie prez daukagunez.
Listo. 3, 2, 1, 0. Halo bat honen zape. Aiba baten bat eusio egin da. 3, 2, 1, 0. Amen datos. Raya! Bat, 0. Amen datos, abisadan. Hala, aurrera. Hala, aurrera. Zandie, aurrera guez. 3, 2, 1, 0. Bakizue, zein urteko umeetatik hasi gara. 5, 4, 3, gero eta txikiagoak. Hemen dugu, trompero honetako burue. Eta azkena. 2, 1, 0. Ondio gelditzen dira ba. Hemen datoz. Laguntzaile eta guzti. Ederto, txalo bat eurentzate. Honentzat dizentzape. Iaurreko txandie. 3, 2, 1, 0. Aquí están las vallas. Eta listo daukagu zelez, ba, 3, 2, 1, 0. Ahí ba, hemen datoz. Gero eta txikiagoa. Baina ari derana. Aurrera. Bi, bat, 0. Amen dator. Gerti agurtuten da dana, danatarako guaztuze. Galo bat euren zapa. Etamen zazpiren da amar dorsaldune. 2, 1, 0. Honek uste dut dira izia azkanak. Beste txanda batzutan duz. Aiba, batek eskape egin da hondi. Epa, zuretzaren ez da hondino. Amen datoz. Baten batzu laguntzaileaz, aitzez gulen lagunduten.
Hemen dator hau. Danak agurtu eta gero. Hemen datoz ba. Aurrera. Saludekaz eta agurrekaz despistatu egiten dira. Eta azkana da. Beraz, 3, 2, 1, 0. Hemen datoz, azken txampan, azkenak. Baina azkenak igual lehenengoak izango dira, non baiten. Hemen dator txikizenak. Aurrera umiek. Eta hemen azken zanpan, baten bat negarrez be, atzitzegaz. Bai, helduko da. Eta txikizenatatik, eta honen bestez, amaitzen dugu gaurko lasterketa. Ez aurretik, barriro be eskerrak egon barik, laue ikastetxeari.